Eguerdion Hernaniko landare rugbi zelaitik, gaur Espainiako ohorezko mailako jardunaldia dugu. Ikusgai, hain zuzen ere, derbia, euskal taldeen arteko derbia, etxekoak hernaniarrak eta kanpokoa bizkaitarrak Getxo artea. 8. jardunaldiko neurketa da, norgehiagoka. Esan behar dizuegu gaur Euskal Herriko zati handi batean bezalaxe eguraldi ezea, bustia dugula, Hernanian ere azken egun hauetan euri desente egin du eta zelaia bigun dago. Pesatzen dugu, partido gaurrera egina hala lokaztu egingo dela, atzo gainera partida jokatu zen hemen, arratsaldean, Hernani B taldeak, Satorrak taldea jokatu zuen, eta oraintxe hasi berria da norgehiagoka. Ez da 10 metrotik urrundu baloia, Getxo ostikatutakoa, baina Hernaniarrek hasiera baten behin ongi aprobetxatu dute, zigor kolpe eragin gainera, eta orain pausatu imarko du jokoa Matin Kolladok esan dizuegu 8. jardunaldiko norgehiagoka. Orain bertan leku askotan bezalaxe sirimiri euria ari du, landaren gainaldeko zerua estalita, laino hodei denetarik dugu, baina jokatzeko, kirola praktikatzeko, esan behar dugu oso ozbero temperatura egokia egiten duela, gaitzerdi, ze hori euria eta gainera hotz egingo balu eta haizea eta bar, askoz bugatuko luke gaurko norgehiagoka. Orain Hernanik zigor kolpe hori baliatuta ostikoz urrundu du baloia eta Getxoren 10 metroko lerroaren parean aterako du albokoa edo esan dezagun eskasa, Iñaki Otsotorenak, laizter emango dizuegu bitalden 15koa, ikus dezagun 5 jokalari dira ilara bakoitzean, Mikel Perez keinu egin du eta atzealdea jaurti du Iñaki Otsotorenak, baina ez dute hasiera batean jaso Hernaniarrek, horaz lapurtu egin dute, edo ongi baliatu dute Getxotarrek, baloia aurrelariekin metro batzuk irabazi, ustatze irekia antolatu eta ondoren erasoko edo behintzate defentsako zango ostika da, hain zuzen ere bere joko zabaltzaileak Teti Tela Fitxiko jokalariak, orain bera jaso du goitikako baloia, urrundu Getxok, beraz hankeko jokoa dugu hasiera honetan, eta Iraiz Garmendiak luze jodu, baina metro gutxi irabazi ahal izan ditu Hernaniarrak. Iraiz Garmendia Hernaniarrak, Armaileko zapaira bota du baloia, baloi berriak gainera, tarte gaulako gauzatxo batzuk aipatu ditugu, baloi berriak estrenatu ditu Hernanik, eta 2 minutu pasatxo bete direnean, markagailua huts eta huts 8. jardunaldiko derbi honetan. Eskasa alboko sakea aurrera egin dute Getxokoek, hain zuzen ere bikain jaso du Inigo Lugarazera besti jokalariak, Lugazera besti bizen luzea, deitura luzea, kapitaina dugu gainera, eta zigor kolpea eragin dute Getxozarrek eta beraz ondorioz saiatuko da. Lehen aipatu dugun Fitxiarra, Tela, hastapeneko 3 puntuak lortzen. Esan dezagun 15ko dagokienez, Getxok ondoko hau zeleratu dela German AFL, Argentinarra, Iker Labin eta Lawrence Hunting, Australiarra, lehen lerroan, bigarren lerroan, lauzen bakeriken aipatu dugun Inigo Lugarezaresti, lortzen dugun gaur deitura hau partido amaitzerako ongi esaten. 5 zenbakirik bigarren lerroa osatuz, Mikel Melia, Irlandarra, 3. lerroan berriz egalean Inigo Alvarez eta Inigo Calvo, eta 8. Australiarra Matthew Coles. 9 zenbakirik Unai Arangure, taldeko presidentearen semia, 10 zenbakirik joko zabaltzailea lehen aipatu dugun Tela, eta 3. ordenetako lerroan ezker egalean Ganis Zabala, erdietan New Junior, Samoarra, Antoni Matoto Tongarra, eskuin egalean Alexander Alvarez,
Alexandre Alvarez eta 15arekin Alejandro Herbier. Esan dezagun bi bitartean, Getxok astepeneko 3 puntuak bereganatu dituela, zigor kolpea gauzatuta Talek. 4. minutuan egin zuzen ere. Eta ordezkoak Getxon aldetik, Ibon Koria, Markel Domínguez, Asier Agirre, Pello Landaburu, Jose Luis Jon, Pablo Nolasco eta Ander Arrate. Erditik ateratzeko asmoarekin Igor Genua, luze jaurti du, kapitainak, Getxoko kapitainak Inigo jaso du primeran, arazori gabe, aurrelarien zunpaketa esango genuke, zulu egin nahian, orain keinu egin du talez joko zabaltzaileak, Fijiarrak, jokalari sendoa, eta pensatzen dugu, saiatuko dela behin da berri, baina zelaiak ez du aukera hundirik emango, eskuz garbi jokatzeko, eskuz ongi jokatzeko, orain esan bezala, aurreratu izan da, Getxok eginikoa, eta ondorioz, Hernaniren alde izango da, Hernanik onoko 15ko azelaiatu, lehen lerroan, Jon Intxaustio Intxeta, Iñaki Txotorena, azalkaria, eta Beñat Iradi eskuin arroin, lehen lerroan, bigarren lerroan Jon Txotorena 4 zenbakierekin, Ander Gutierrez 5 zenbakierekin, hirugarren lerroan ezkerre galean Kepa Mijangoz, lehen aldiz partidu hasieratik, hariko da gaztea, eskuin egalean Jokin Esnal eta 8arekin, hirugarren lerroa osatzeko Giltza Mikel Perez, ohiko uzartzea Matin Collado gaztea, eta 10 zenbakiarekin Iraitz Garmendia, 11 zenbakien Mikel Bidegarai Lapurtarra, Pello Perez eta Anartz Elosegi erdietan, lehen erdi eta bigarren erdia, eskuin egalean Aitor Lukas eta gibelean 15 zenbakiarekin Igor Genua. Gero, ordezkoak, segurazki partida osoan zeleratuko diren ordezkoak, Einar Arratibel, Eneko Noriega, Lander Meaza, Jon Galdeano, hau ere, joan zen azkeneko partiduan, estreineko egin zuen, B taldean aritzen den Jon Galdeano, Beñazin Kunegi gauza bera, B taldean aritzen da, joan den egunean egin zuen minutu batzuk estreinekoa, eta gaur ordezkoen xerlekuan dugu, Iñaki Leonet eta Iban Moreira. Iban Moreirak ere, minutu batzuk jokatu ditu lehen taldearekin, hoxe beraz 15ko, Hernaniera 15koa, Patrik Polidori, Jon Iraola, Jon Insausti dira entrenatzaileak, eta esan dezagun bestetik, orain Getxoari zen Hernaniren 22 metroko lerroan erasoan, baina ongi moztu dute Hernani arrela portu dute baloia hasiera batean, orain berriro Getxok bereganatu du, berreskuratu baloia, nahiko zail dago baloia kontrolatzea, baina orain Hernaniren alde izango da, uztartze bildua, zelaiko erdigunetik, Hernaniren 10 metroko marran, Hernaniko zelaian, 10 metroko marran, Hernanik jarriko du jokoan, uztartze bildua. Lehen ez dugu zan, Getxoren entrenatzailea, Ian Andrew Fowler dela. Ikus dezagun beraz. Hasiera honetan, momentuz baloiaren jabe Getxo da, zelaian jabe ere pikin bat Getxoren alde da, baina oraindik 8 minutu bete dira partidu hasi zenetik. 8. jardunaldiko norgehiagoka, hain zuzen ere. Uztartze bildua, Hernanik atera du, ongi 3. lerroko Mikel Perezek baloia jaso du lurretik, ezkerraldera zabaldu ondoren Hernanik baloia eskuan zerabilen, baina azkenean uztartzeirik egin behar izan du, Matin Collado Iraitz Garmendiaren eman, orain 5 sartu da Beñat Iradi, uztartzeirekia antolatu nahian, baina epaileak berriro uztartze bildua, uztartzea, erabaki du, hain zuzen ere, baloiak aurreratua izan da, baloia aurrera hori da, esan dugu, nahiko zail izango da gaur baloia tinko eustea, askotan ikusiko dugu, uztartzeak ikusiko ditugu, partidan zehar. Oraingo honetan, Getxoren aldekoa da, beraz, jokoan jarriko du Unai Arangurenek. Lerroa gozatzen, bai
atzeko gibeleko lerroak osatzen, Hernani defentsarako eta Getxo erasorako. Ohiko lerrokatzea, gibeleko jokalariek, Ilordenetako jokalariek, eta segurazki, joko zabaltzaile Fitxiarrak, Telak, zangoz jokatuko du metro batzuk irabazi nahian, itxuragatik diogu, Getxok irabazi du baloia, Arangurenek atera du, ez, Tela jokatzea erabaki du berak, 5 sartu da, eta baita pasa ederrak egin ere, ezkerraldetik, 20 metroko lerroaino, Igor Genuak lortu da hasiera batean Alejandro Herbaz geratzea, baina orain uztartze irekia antolatu dute aurrelariek eta zigor kolpea adierazi du gaurko epaileak Fernando Raposo. Beraz gaurko epaileak Fernando Raposo, Hernanien kontrako zigor kolpea. Errepikapenean ikusten dugunez hemen ordenagailuan. Juan Antonio Iraolak manejatzen duen ordenagailua. Ez dakigu zergatik momentuz, nonbait plakatzailearen jokaldi horretan, joko edo zigor kolpea eragindu Hernanik, egindu Hernanik, ondorioz Getxok aterako zuen zigor kolpe hori, baina uztartze bilduaren bidez. Baloia joko jartzea erabaki dute Getxoztarrek, bere kapitainak, lehen esan du Inigo Lugarez Arestik, eta orain uztartze bildu horretan, nahi ez bezala, Getxori zigor kolpea adierazi dio Raposo epailea, eta gainera beste 10 metro gehiago, ez legalki jokatzeagatik edo, orain ikusiko dugu uztartze bildu horretan, ikusten dugu nahi Aranguren baloiarekin. Uztartze bilduan ari gara ikusten. Ez dakigu zehazki, uztartze bilduan zergatik izan den, baina kontua da, jokoak aurrera jarraitzen duela, Getxoztarrek dute baloia beren eskuetan, uztartze ireki eragin dute, eta 5 sartu nahi zuen Getxotarrak, baina baloia itzinera aurreratu izan da, zuzen ere, Arroñaren, Germán Jafeliren aurreratua. Hemen aurrean dugu Getxoko lehendakaria, eta berak ere ez du ikusi ongi zer gertatu den jokaldian, guk ere ez, egia esateko. Baina tira, jokoak aurrera jarraitzen du, lehen esan dugu, Getxoko lehendakaria aurrean dugula, armailean, saitua. Matin Collado uztartze pasabidetxoan, tuneltxoan, berriro bera jaso du, Iraitz Garmendiek ezkerrera, Igor Genua sartu da, tartekatu da, Ostika Txuluzea gaur garrantzia handia izango du, zankoko jokoa dudarik gabe ez du lortu ateratzea, eta atzean, azkenean kanpora bidali du, okerrezpa gaude, Alejandro Herbaz gibeleko jokalariak, eta ondorioz Hernanirentzat izango da, eskasa alboko sakea, zelai erditik, 10 metrora, beti ere, Getxoren zelaian. Lehen ez dugu aipatu, baina Hernaniko kapitaina, azken partidoetan bezala, Beñate Iradi da. Orain Getxotorrena, eskas edo alboko laburtua, 3 jokalari nazituen hilada bakoitza, ongi irabazi du baloia, orain Pello Perez baloiaren jabe, ongi eutsi dio, zartze irekia eta zigor kolpea. Hernanien alde Getxoko jokalariak, nolabait baloia estaltzera bota duelako bere burua, Hernaniren aldekoa izan da, beraz, uzartze ireki horren, Matin Collado pres baloi irekitzeko eskuinera, eta berriro zigor kolpea Hernaniren alde. Uste dugu baloia eskuz atera nahi izategatik, uzartze irekian, keinu hori egin du epailea Beñepein, ikusterik badugun errepikapenean, ez, hain azkarra izan da, espaitu ikusterik izan. Kontua da, Hernanien alde izango dela zigor kolpea, eta gainera agetara jaurtitzea erabakiko du Hernanik, hain zuzen Anar Txelosegi gazteak saiatuko da, denboraldian zehar bezala ahalik eta puntu gehien batzen bere taldearentzat. Jaurtitzaileak Hernani ditu alde batetik Anar Txelosegi eta Igor Genua ere bai.
lehen askotan aritzen zen Pello Perez, beraz, hiroien artean izango da gaur ere segurazki, lan hori, ikusezagun beraz, gai den Anartzelosegi, markagailuan Irunako berdinketa ezartzeko, 14. minutua bete denean, 8. jardunaldiko derbia, Gipuzkoar eta Bizkaitarren arteko derbia. Eta bai, 14. minutuan Anartzelosegik 3 eta 3koa lortu du, agetaratu du, hagen artean sartu du baloia, eta ondorioz, esan bezala, Anartzelosegik lortu du partidua berdintzea, lehen ordu laurdena betetzea dela, markagailua eta jokoa ere, nahiko horrikatua, momentu batzutan Getxo aritu balin bada, baloiaren jabe izan balin bada, bueno, Hernani pitin bat eman dio buelta, eta hele jarri du jokoan zelai erditik, eta orain Hernani eskura jokatzen ari da, gibeletik, ea ez den erortzen, baloia ostikatu du, urrundu egin du presioa Hernanik, eta antzegoen eskuin egala Alexander Alvarez baloia jaso du, zangoz jodo ere bai, hasiera batean Mikel Perezek egin du pasea, baloia lurrera hori da, baina lortu dute Hernaniarrek baloiaz jabetza, zangoz jo erdiko lerrobaren gainealdean ari dira Getxotarrak, zango laburrean jokatzen, orain ongi eutsi diote uzartzerikia osatzeko Getxoztarrek baloiari eta baita aurrarien bidez zuloa bilatzen, lehenengo jokaldi horretan Alexander Alvarez izan da baloia ongi eutsi diona, orain jarraitzen dute zelai erdian jokatzen, marraren gainean, hala ere metro batzuk irabazi dituzte Getxoztarrek, 10 metroraino urrundu arazi Hernanikoak, baloia ez du kontrolik, aurrera hori da, berriro, beraz aurreratua, Hernaniren alde zelai erdian, esan dugu oso bigundago zelaia, biztan da, euri asko egin du, euri zaparradak egin ditu tarteka marteka, eta goizetik hasita ere, euria noiz nahi, orain aukerazpa gaude, ateri gaude, ez dugu euritak hori ikusten irekita, baina zelaiak, ur asko irentzi behar izan du, gainera atzo norgehiagokak izan ziren hemen, norgehiagoka Hernani bek esan dugun bezala partida jokatu zuen, Euskal Liga lehen mailako partida, Erriojaren kontra irabazi egin zuen, Hernani. Aldiz Bilbon Z taldeak, Txinpartak taldeak galdu egin zuen, Hernaniko taldi daukinez badakigu, jabetetan erraix nagusitu zela Gaztediren aurka Hernani, 16 urte azpikoetan galdu egin zuten Hernani, Gazte izen bertan, hori emaitza batzuk, erasoan orain Getxo, baloia ebatzi egin di Hernaniarrei, ongi atera du nahi Arangurenek baloia, eskuinera aurrelariekin zuloak egin nahian, baina baloia ez dugu kontrolik, hala ere, plakatua plakatzailearen jokaldi horretan, Getxoren alde, uztartze bildoa, uztartze geldoa. Joan zen egunean Ordiziaren kontrako derbian baino jende gutxiago bildu da gaur, eguraldi ez du laguntzen, bada beste hainbat ekitaldi leku guztietan eta ez da horren besteko jendetza bildu gaur neurketa hau ikusi ahal izateko. Gainera gaur berezia da, ze lantalde batek txekor erretzea prestatu du, pintxoak gero gozo-gozo edo partidaren aurretik dastatu ahal izateko, burduntzi erara prestatu dute, gauean euri egin duen arren ongi antolatu dute, ongi antolatu lantalde horrek. Goitikako baloia Hernani, presioa arindu nahian, baloia nora ezean, kontrolik gabe, azkenean ostikadaz Alexander Alvarezek, baina zigor kolpea adierazi du Raposo epaileak Getxoren kontra, bere keinuagatik jokoz kanpokoa, adierazi di Getxoztarrei, markagailu 3-3, 18. minutuan, jokoan oreka, gehien bat zelai erdi inguru horretan diardu jokoak. Orain Genuak urrundu nahi izan du zigor kolpean, baina Getxoztarrek harrapatu dute baloia, nahiko arazoekin, uzartze irekia egin dute, defentsan Jokin Uzkodun, eta kanpora atera da, Getxo zangoz jotako baloi hori errebotean kanpora baino, jokoz kanpoa adierazi dio Hernaniri, Raposo epaileak.
Esan dezagun, aprobetxatuz, orain arteko emaitzari dagokienez, Getxok 7 partida jokatu ditu, El Salvadoren kontra 79 taus galdu zuen, Ordiziaren kontra etxean 18-19, Alcobendas lideraren kontra 73-26 galdu zuten Getxozarrek, etxean 26-33 Santanderren kontra, beraz, astapeneko 4 partiduak galdu egin zituen Getxok, baina baita 5. partidua ere, hain zuzen ere Barcelonaren kontra, 17-24 galdu zuen Faduran, ondoren Valladolid normala zen bezala, Barraken aurka 78-35 galdu zuen Getxok, eta azkenik, joan den azken jardunaldian, Zientziasen kontra 10-5 irabazi zuen Getxok Faduran. Beraz, partidu bat irabazita dugu sailkapenean, gero aipatu dugu bakoitzaren postua, zigor kolpea bien bitartean, Hernaniren alde, jokoz kanpo zegoelako Getxok. Hernani berriz, gogora dezagun, Santanderren kontra 19-5 galdu zuela, etxean Cisnerosen kontra 2. jardunaldian 10-29, Gernika, Bizkaia Gernikaren aurka derbian 14-11 galdu zuen Hernanik, Sanboiaren kontra etxean Landaren hemen 17-34 eta Anpo Ordiziari irabazi zion 23-8 azken jardunaldian berriz, Alcobendasen kontra galdu egin zuen Hernanik, asuma zuten puntua lortzeko 4-6 eginda, baina Alcobendasek 35 puntu eta 5 irabazi zion Hernaniri. Beraz, talde bakoitzak, bai Getxok eta bai Hernanik eta Getxok, garaipen bana dute. Iñaki Otxotorena baloiaren jabe erdialdean, zelaian erdialdean, launa jokalari hilaratu dituzte, Mikel Perez jaso du ongi, metro batzuk Uztartze Lasoaren bidez dortokarena, garai batean Bordele Beglek egiten zuen dortoka oso ezaguna izan zen, eta ondorioz metro batzuk irabazi bai, baina joko zigor kolpea edo aurreratua adierazi du, zigor kolpea hobeto esanik, goialdean harrapatzeagatik kontrarioa, Getxok orain arte bezalaxe, Uztartze bildua Uztartze geldoaren bitartez jartzen ditu jokoa zigor kolpeak eta gauza bera ere. Unai Aranguren baloiaren jabe, esan bezala Getxoren zelaian, baina erditik 8 metrora, hor non bai. Hemen Armailaren parean ongi sartu du Unaik, pasabidean tuneltxoan eta baita bikain jasore Matthew Coles Australiarrak. Ondorio zango luzea, presio arintzeko Getxok, orain berriz gauza bera Igor Genuak, presio gainditzeko ostika da, eta orain eskuz jokatzen hasi dira Getxoko gatzetik, baina ala ere presioa gainditzeko berriro zangoko ostika da, Mikel Perezek Matin Kolladok Iraiz Garmendiari, honek zangoz, luze, presio arintzeko, baloiak potetxoak eman ditu, berdegunean, orain talek jaso du baloi hori, eta berriro urrundu zangoz Hernaniren zelaira. Hauek Hernaniarren berriro zangoz, eta zuzenean atera denez jaurtiketa, baloia ostikatu duten lekuan izango da alboko sakea. Errepikamen ikustea, hasi dela Mikel Perezek, Iraiz Garmendi ostikoa, eta gero ostiko bat, beste bat. Ez da futbol partidua jakina, baina gaur zelai honekin zangoz jotzeak ere izango du bere eragina. Ondorioz, Arizeta enpresaren parean, Arizeta badakizue, eraikuntzarako eta beste hainbat gauzatarako materiala saltzen du, eta Hernaniren laguntzaileetako bada, Arizeta, Big Mat Arizeta. Pare horretan Getxok ongi jaso du baloia, orain Hernani saiatzen ari da Uztartze irekien defentsa egiten, baina ez baloiaren jabe jarraitzen dute Getxozarrek. Hirugarren Uztartze ireki horretatik baloia aurrelari jokatu nahiko dute, bigarren fasean, baita sartu tinko ere, zaila egiten zaigu, zenbakiek ere ikustea, beraz, asmatuko dugu tarteka eta hanka sartu ere bai, jarraitzen dute 3-4 fasean Getxozarrek erasoan, Hernaniren zelaian 6 ulerrotik 18 metrora, berriro baloia jaso, talek barrurantz, okerrez gaude. Michael Meliari eman dio, Uztartze irekia antolatu dute Getxozarrek, talde berriro, ostika txuluze erasokoa, Erne kontuz, esai izan diteke ez. Ongi, harrapatu dago Aitor Lukas Hernaniko egalekoak, Aitor Lukas gaztea.
jakina, Hernanik derrigorrez erabili behar ditu, gazte mailetan trebatzen ditu jokalariak, jarraitzen duelako, minartuteko jokalari askorekin, aurrekoan aipatu genituen, azkena jokatu zenen partidua Ordiziaren kontra, Oier Garmendia, Xavier Garmendia Xabo, Toni Jones, Asier López, Ugaitz Otaño, David Pelaz, Igor Etxeberria, Mikel Otxotorena, Fuentes Fonti, Tomas Elorza, pensa, zerrenda luzea, eta ondorioz gaztez hornitu behar du, Hernanik etxeko jokalariekin, soilik etxeko jokalariekin diar du, euskal jokalariekin, beste badelako lapurtar bat, ez dira dena Hernanikoa. Hasiera batean, usartze bildu irabazi du Getxok, eta baita ensaigoa egin ere, beraz, Getxostarren lehen ensegua, usartze bildua 8 metrotara atera dute Hernaniarrek, eta Getxok partidako lehen ensegua egin du. Hortaz, 3 eta 8 aurretik, Getxostarrak justo 26. minutua bete denean. Ezkerraldetik zulua ireki du ezkerregale marraren parean gaina, ez oso urrun, eta ensegoa egin dute Getxostarrek. Laster esango dizugu zein jokalarik egin duen ensegoa. Orain bi bitartean prestatzen ari da baloia. Bigarren erdia, New Junior Samoarra, ea beste 2 tanto benegatzen dituen. Okerrezpa gaude, aztalkariak, orpokatzaileak. Labinek egin du enseioa, Asier Labinek. Irabazi ostean, uztartze geldoa. Pres esan dugun australiarra, jaurtitzeko, New Junior, oso alboratu dugu marra parean, baina ostika gora egin arren ez du lortu gauzatzea. Ederki beraz markagailuan 26. minutua bete denean, Getxo aurreratu da, 3 eta 8 landaren 8. jardunaldiko derbia. Hernanik ez du bere egingo, jakitun delako garrantzitsua izan daitekeela gaurko garaipena, baita Getxoarentzat ere. Getxok ez du bere plantillan, bere jokalari multzoan ez du utxune nabarmenik, ohiko jokalariak ari dira gaur zelaian. Sake luzea, badakite sake luzean ezkero eta erori ezkero Getxostarrei, uzartze bildu egokia izan daitekela, ensegoa egiteko. Ikusi duzu ez sarrera bortitza egin duen, Tongarrak Antoni Matotok, oso jokalari aritua, espaldi ari da euskal taldeetan, atera da, baina, bai, Bartolo Epaile Gasteiztarrak, Marrazen Gasteiztarrak, ongi ikusi du, Aitor Lukas baloi hartuta kanpora atera dela, nahi gabe biztan da. Lehen aipatu Matoto jokalari handia da, indartsua, Tongarra, eta beti eragin egiten du taldean, zein taldeetan ari den kontuan hartuta. Orain, Asier Labinek erdialdera jaurti du baloia, Unai Arangurenek mateleri gustatu du bale eskura jokatzeko, eta sarrera bortitza egin du lehen aipatu dugun jokalari Antoni Matoto. Eskuine galean, Hernaniren zeulerretik 5 metrora, Getxo uztartze ireki eragin, eta aukera izango du jokaldia antolatzeko, bera nahi duen bezala. Han uztartze ireki pensatzen du jokalariekin egin nahiko dela bigarren faseko jokaldian, baina ongi defenditu du Hernanik, baita bultzatu ere, hala ere beregana zea lortu dute Getxotarrek baloia, eta uztartze laxoan, metro pare bat egin, eta gain gainean, kasi Hernaniren segulerotik gain gainean, orain defensa ona Hernanik, aurrelarien indarrez, baina ez dute lapurtza lortu, eta orain ezkerrera berriro aurrelariekin, uztartze ireki behin da berriro, 3. fasean, eta baloia izazkatzeagatik,
zigor kolpea Getxoren kontra ensaio egiteko aukera polita zeukatenean bizkaitarrek. Behin eta berriro aurrelarien bitartez sartu nahi izan dute getxoztarrek, baina horre espada askatzen baloia behar bezain azkar, zigor kolpea izaten da ordainetan. Eta lortu jendea hemen ikusten dugu pasean, eskuetan txekor zatitxo bat dutela, gaur esan dizuegu, Zerraniko talde batek, diru pixka ateratzeko, antolatu dela txekor zati handi bat burduntzian, gau osoan euri egin arren, lanean tinko jardun dute. Eta olako talde batek, derrigorrez, lortu behar du aldun guztietan diru babesa. Lehen aipatu dugu Arizeta, ezin dugu aztu, barazkiak ere saltzeko lekua proposa duzu Arriatzu. Gero barazki batzuk jan ondoren, meriendatu afaldu ondoren, tabernara pixka zintzurra bustitzea, zintzarri taberna duzu Hernanin, eta ez hori bakarrik, ogitartekoak, eguneko menuak eta jateko nahi duzuen guztia zintzarri tabernan. Orain Hernani izan da baloiaren jabe, luze goitikako baloia zangoz jo dute, Iraiz Garmendia hor zegoen pres, Ustaze irekia, ea zein nagusitzen den, Beñat iradik hartu du baloia lurretik, baita sartu ere tinko, Matin Collado ezkerrera, atzera Igor Genuak zangoz jozezan, eta goitikako baloia presio harintzeko, Getxoren zelaiko 10 metroko lerrotik, berriro zangoz getxoztarrek, eta pesantzu du orain ez, Mikel Perezek hartu delako baloia, azkenik lehen Alejandro Herbasek jodu baloia, Mikel Perezek ongi jaso, baina baloia kontrolik gabe diardu nora ezean, berdegunaren gainean, Anar Zelosiki baloian jabetu da, Anar Zelosiki baloia jaso du, Ustatze irekia, Hernaniren zelaian. Orain Intxeta, Jon Insausti Intxeta jaso baloia, 8 metro irabazi ditu, Matin Collado orain ezkerrera zabalduko du eta Iraiz Garmendik ostiko zangoz, presio arrundu nahian gorantz, baina han ongi jasotzeko aukera izan dute getxoztarrek gibelean, eta metro batzuk ere tinko sartu da baloia Unai Aranguren, ezkerrera zabalduz, Armailaldera, aurrelariek dute orain ardura metroak egiteko, zulatzeko Hernaniren defentsa, Aranguren berriro, eta orain Matelek luze presioa arindu nahian, eta segurazki egalera joko du baloi hori urrundu nahian Hernaniarrek beren zelaian jokatu behar zutelako, eta baita albora atera ere. Mikel Bidegara izan da, Lapurtarra, kasunetan ezkerregaletik eskuinera etorrita, zulua osatzera ezpa ere, zulua estaltzera, eta berak jaurti du baloia, edo urrundu du presioa momentu batez, metro gutxi hori bai. Alboko sake, Hernaniren segulerrutik, 18 metrora, Asier Labin ongi jaso dute bere kapitainak, lehen aipatu dugun, Inigo Lugarezara biestik jaso du baloia kapitainak, eta ondoren, eskuinera zabaldu, Ustatze irekia 20 metroko lerroan, Hernaniren 20 metroko lerroan, Getxo nagusi orain baloiarekin, jabe Ustatze irekia ginez, tinko ari dira aurrean getxoztarrak, baloia lapurtu alare Hernanik, bikain lapurtu dute baloia Hernaniarrek, eta guain ikus dezagun, berriro berreskuratzeko puntuan Getxo, baina ez, Ustatze irekia berriro, lurrera araziz, berdeunera araziz, eta legezkanpoko aldetik sartzeagatik, zigor kolpea Getxoren kontra, Fernando Raposo epaileak, aldamenetik sartu dela dirazi du Getxoko jokalaria, eta ondorioz, beren alde, lehen zatia aurrerantz doa, 33. minutuan, markagailuan aurretik Getxo artea, 3 eta 8 jardunaldian. Gogoratu behar dizuegu, lehen esan dugun bezala, azkeneko jardunaldian, 7. Getxok ozta irabazi ziola Zientzia, Sebileko Zientzia 10-5, eta aldiz Hernanik Madrilen galdu egin zuen, 5 eta 35 eta 5, Alkomendazek irabazi egin zuen, 35 eta 5, asmoa bai Hernaniarrek puntutxo bat lortzeko defentsako puntori lortuta,
defentsako edo lauen sei egiteagatik, baina ez zego bat egin zuen Erranik, eta ondorioz hor dirau azken aurreko postuan sailkapenean. Laizter emango dizugu sailkapen berri, baina ikus ezagun, ze Erranik defentsan diardu. Ostikoz, Zangoz, Igor Genua, urrundu nahian, presioa, postazaile Getxotarrei, baloia jasotzea, eta nun bai Pailar Raposok aurreratua ikusi du, baina ez dut uste izan denik aurreratua. Errepikaperan ikusten dugun. Ez daude batera doz Getxoztarrak, orain ikusiko dugu. Aurreko jokaldia dakusagu pantailan. Ea ba orain, baloia luze Igor Genuak, lehen ikusi dugun bezala irudian, baloia jaso, baina ez justo ikusi izan dugu, ez dut uste izan denik, baina bueno, guk uste duguna eta badakizue, usteak erdia ustel dio Esaera Zarrak, eta Esaera Zarra askok babadute beren arrazoia. Laguntzaileek ere baditugu, Erranik Diputazioko Gipuzkoako Foru Aldundia, Diputazioa, Diario Basko egunkari ere bai, Erranik kronikak ere jarraipen zabala egiten dio Erraniri, berriak, hau eta beste, Euskadi Irratiak, beraz, Espainiako Orezko maila badu bere garrantzia eta edabideak saiatzen dire pixkate zabaltzen. Hoien artean esan dugu, kronika, Diario Basko, Gara, berria ere bai, tarteka, emaitzak emanez gutxienez, Euskadi Irratia eta gainerako edabideak. Badakizuek gero, bestaldetik, baldin bada klimatizatze kontuekin lantegi bat aditua edo behintzat nahi behar izan ezkero, bere instalakuntzak egin ditzakela Koproben Erraniko laguntzailea ere badugu, eta jakina, gaur ez segurazki seguraldi guzkitxo egingo Lizarraldean, Nafarro garaian, baina kanpina prestatuta dago edozein jarduera egiteko barruan, eta badakizue Lizarra kanpina, Lizarraldean, Nafarro garaian, lagunekin, atseden hartzeko, mendixka bueltaskak egiteko, eta gero atseden hartu, hango tabernan, eta Lizarra kanpina. Jende asko hurbiltzen da, tartean Erraniarrak, Gipuzkoarrak, eta Lizarra kanpina. Errani jaso du baloi hori, alboko saketik, eta horren Uztartze lasoa osatuta, metroak irabazten ahaleginduko dira Erraniarrak, baita lortu ere, 10 metro, eta gainera zigor kolpea eragin dute Erraniarrek alboti sartzeagatik, adierazten duenez Raposo epaileak, ondorioz aukera politia dauka, edo Anarzelosegik, edo Igor Genuak agetara jaurtitzeko, eta hurbiltzeko pixkat markagailuan gogoratu, lehen zatia amaitzeko 3 minutu geratzen direla, 3 eta 8 aurretik Getxo artea, Zangoz aterako du alboko sakera, anera aukera polita delako, albokoa aterata, enseioa egiten saiatzeko. Igor Genuak urrundu du, eta ensegol errutik, ez dakit, 10 metrora edo. Erranik aterako du, jarriko du jokoan, albokoaren bitartez, ea, ongi jaso baloia, lerrokatzean, hilaratzean, hobeto zenik, baloia ongi jaso, Uztartze lasoa osatu, eta bultzatzen saiatu ondoren, espelin bada aurrelariekin, atzelariekin, sartzen. Hasiera batan hartzeko moduan ziren Erraniera baloi hori, baina erori egin zaie, eta Getxokoek bere ganatu dute baloia, orain Zangoz edo ez, jokatu egin dute, defentsa hor zegoen tarteak itxita Errani, eta orain bai, orain Zangoz, Tailek, joko zabaltzaileak, barkatu Tailek ez, Telak. Taile da Frantziako Zopa Malagon jokatzen ari den jokalari bat. Taile, baina hau da Tela. Beraz, Zangoz jo ondoren, jokoa, baloia, oraindik ere, Getxoren artean, eskura jokatzeko zuloa irekitzea aukera hona daukate, 3 baten kontra, 5 sartu da Getxotarra, bigarren erdia, New Junior Samoarrak sarrera 5 egin du, eskura jokatu dute Getxotarren, 4 baten kontra ziren, momentu batean, baina azkenean lortu dute geratzea eraso hori Erraniarrek, orain ala ere, Arroinek, eskuina Arroiak, Australiarra Lawrence Huntingek jaso du baloia, eta azkenean galdu egin dute Getxoztarrek, aurrera pasa egin dutelako,
edo aitzin pasea aurrera erori zaielako, aurreratu izan da, Hernaniren alde, amaitzar da lehen zatia, 39. minutuan, 3-8, orain momentu batean, erlojo geratu egingo du epaileak, denbora geratu egingo da, Hernaniko jokalari bat lurrean delako minatuta. Ikusi duzue, hauek samoarrek, atzo ikusi genuen test partida batean, jokatu zuten Frantziak eta Samoak. Frantziak irabazi zuen, aldea handia lortuta markagailuan, baina ikusi genituen samoarrak baloi hartzen dutenean, irmo, sendo, tinko sartzen direla kontrarioa hankaz gora botatzeko, eta horixe gertatu da, orain ikusi dugun bezala, New Juniorrek egin duena, baina zorionez, Hernaniarrek eraso hori blokatzea, geratzea lortu dute. Eten da jokua, esan bezala, eta orain minutu bat geratzen delarik lehen zatia amaitzeko, uztartze bildua Hernanien zelaian, ensego lerrotik, 30 metrora hor nunbait. Ensaio bat egin du Getxok, beraz. Hemen entzuten dugu Getxoko lehendakaria saitua ozenki hemen gehiago direla diraziz, alegia Hernaniko jokalari gehiago direla alde honetan, Armaila aldeetik esan nahi genuen, eta ondorioz mugitu dira Getxo zarrak defentsa hori egiteko asmotan, zuloak estaltzeko, baina pensatzen du Hernaniarrek zango jokatuko dutela, irabazi ezkero baloi hori, Maitin Collado prest pasabidetxoan, bi aurrelarikoen arteko pasabidetxoan baloia sartzeko, eta pensatzen dute irabazi ezkero Hernanik, Iratzi Garmendia jasoko duela, ez, biratu egin dute, eta Mikel Perez atera da, Maitin Collado ezkerrera, zangoz luze Igor Genoa sartu delako, tartekatu delako, eta baita jaso ere eskuin galak, Getxoko eskuin galak, Alexander Alvarezek, primeran jaso du baloia. Eta beraz, orain baloia ara eta ona, goitik atzea eta aurrera, eta amaitu da lehen zatia. 40 minutu bete dira, 40 minutu pasatxo, 3-8 nagusi, Getxo egindako hasiera batean. Agetaratutako zigor golpeak, utxe eta 3 minutuan, talek handik 10 minutura, 14 minutuan Anartzelosegik berdindu du, partida 14 minutuan, eta gero okerrezpa gaude, agian ez gaude oso ziur, baina Getxok ensegu egin du, Labinek 20 minutuan, eta horren ondorioz, Bizkaitarra diren nagusi, derbian esan dezakegu, aurrean indartsuxeagoari direla Getxoztarrak, uztartze bildo horregatik eskatzen dute zigor kolpe guztietan, jakitun dira momentuz behintzat zertxoa gehiago direla uztartze geldietan, zartze geldoetan, eta gero ondorioz, baloiaren jabetza ere, pixka gehiago dute Getxoztarrek, baita zelaianen jabetza ere, eta beraz, esan dezakegu, markagailua momentuz, justoa dela, batak eta besteak egin duen lanari begiratu ezkero. Beraz, laburbilduz hori izan da, Getxo pikin bat nagusi lehen zatian, bai baloiaren jabetza eta bai zelaian ere. Zangoko joko desente, logikoa den bezala zelai ja lokazten hasia da. Eta bigarren zatian are eta garrantzia handiago izango du, zangoko jokoak, ostiko jokoak, logikoa den bezala, kontrarioa ezusten harrapatzeko, baina baita aurrelarien jokoak ere garrantzia handia izango du, zuluak egiteko, eta metroak irabazteko. Momentuz guk ere, zintzarri tabernan egiten bezala, zintzarria busti egingo dugu pixka bat, eta gero, nahi duenak alduenak, gauan gozo egin nahi badu lo, afaldu ere bai, txintxua hotela dauka. Hemendik hurbil, landaretik oso hurbil, ez ziago industrialdearen inguru horretan, beraz, ez du asko erabili behar izango autoa, baina amaitzeko esan dezagun, aste honetan, datorren astean, Hernani euskara ari du, kanpainak diarduela Hernanin, eta badakizue, kanpainaz aparte, egunerokoan, entrenamentuetan, etxeko bizitzan, egintzezu euskaraz, erabili euskara, egin euskaraz hori baita,
guk hemendik aholkatu baino gehiago ere bai eskatzen dizuegun euskerak bere erabilpena behar du inguru guztietan. Oraingoz, 3 eta 8 getxo aurretik. Prez. Bigarren zati astear doa, Landaren Hernani Getxon arteko Gipuzkoar Bizkaitarren derbia. Eta oraintxe bertan Raposo epaileak txistua jodu eta Igor Genuak azpialdetik jodu, baloia, ez da oso ohikoa izaten, baina hala egin du Hernaniar Gibeleko jokalariak eta lehen aritu gara ikusten pixka bat Getxo aukera zeukan 5 metrora lehen zego egiteko, berak zuen uzartze geldoa alde, baina ez dakik zergatik epaileak berain kontra txistukatu duen zigor kolpe hori. Hernani, baloiaren jabe, Matin Kolladoren baloiari 5 eusten, beste 9 bat beharko du taldeak orain. Pello Perezek eskuinera zabaldu, Ireitz Garmendiak zangoz presio arintzeko erasoko baloia, eta albora eskasera ongi bota du 22 metroko lerroraino Ireitz Garmendiak. Esan dizuegu, Getxok etxaio bat egin duela, eta, lehenago ere izan du aukera jokaldi horretan, guk saiatu gara hemen errepikapenen ikusten, baina ez dugu ikusi. Gauza askorik, gero galdetu beharko digu, edo zergatik izan den zigor kolpe hori. Bigarren zatia hasi dela esan dizuegu, eurian momentuz behintzat ateri dugu, euritako ere bat beste ikusten du, baina espesatzen sirimiri pikin bat hariko duela, ja erabat lokazten hasia
zelaia, Erraniko zelaia, erdialdean, hala ere, bueno, kontuan hartuta zer nolako eguraldia dugun, ezin gehiago eskatu zelaiari. Hernani defentsan, Getxok uztartze eragin du, irekia, eta Zangoz jozekoa zela zirudien hasiera batean Getxoko jokalaria, baina defentsan tinko diardu Hernanik ensaigo bat egin beharra dauka. Markagailu horrekatzeko Hernanik. Urrundu egin dute Getxozarrek Zangoz ostikoz zelai ardiraino, eta antzen Aitor Lukas, baloia hankaz geratu du pixka bat, baita sartu ere, baina aurrera hori zaio, plakatua izan da, eta Aitor Lukasi ies egin dio baloiak, ez da errexea gaur eskuetan eustea, baina hortan dago. Getxoko Arroina Laurentz Hunting, gero eskuinera zabaldu du, uzartzi ere eta orain, Zangoz, talek urrundu egin du, erasoko ostika da, Mikel Lapurtarra, Mikel Bidegarai, saietu da, orain Iez Garmendi, erori zei lurrean, atzea oso ondo, eta hor diardu Anartzelosegi, Zangoz beti ere, lurrean ez dagoela beste, tinko sartu da berriro, New Junior oso sorbalda gogorra dauka, Junior Samoarrak, orain zulua egin nahian Getxoztar jokalariak aurrean, aurrelarioen ahalegina, norgehiagoka dugu ikusgai momentu honetan, aldaketa bat egin du Getxok, esango dizugu zein sartu den, alde batetik, 18 zenbakierekin, Jose Luis Jon sartu da, eta okerrezpa gaude, aurrean beste aldaketa bat egin du, kapaz garen, gai garen, zenbakia ikusteko, ez ditugulako erabat ezagutzen Getxoko jokalariak, eta orain Zangoz berriro Getxo presio arrundu nahian. Ongi jaso du orain kontan Aitor Lukas eskuinegalak, eskuinetik ezkerrera etorrita. Baloia hasiera baten hori zaio Getxoko jokalariari. Eta ez du zer adierazi, zelai erdian hor bail dagoela lokatza. Eta Zangoz urrundu nahian presio hori Getxoko jokalariak. Lehen esan dugun Jose Luis Jon jokalariak urrundu du, baina aldez aurretik adierazia zeukan epaileak erdian zigor kolpea Getxoren kontra. Anartze losegi min hartuta, zelai erdian, Xabier Zabaleta fisioa lagundu nahian, belaunean dirudia zerbait gertatu zaiola Anartze losegi. 4. minutua beteta bigarren zatian, eta jokoak jarraitzen du, albora bota dute Getxoztarrek, baloi hori eskasera, Urumea Ibai erreka aldetik. Enpresa laguntzaile aipatu ditugu, badugu beste bate Adarra lantegia, auto Suezia ere bai, autoak behar baldin badituzue, bigarren eskukoak edo berriak, autosuezia daukazue. Zubaz Nabar lantegia ere, laguntzailea da Erranien. Eskuinera jokatuz Getxoztarrak eskura. Tinko sartu da joko zabaltzailea Tela. Uzartze irekia berriro eskura, baina aurrelariekin. Zulua egin daia, metro batzuk irabazienean, 4-5 metro irabazi dituzte. Uzartze irekia berriro Getxoztarren alde. Berriro 3-4 fasean Getxok ongi utzi du baloia, eta Jose Luis Jon uztartze erdiak, baloia ezkerrera zabaldu du, eskura jokatzen aleginduriak Getxoztarrak ezkerrean, errekaldetik, eta gainera defentsa ona egiteaz aparte Erraniarrek, zigor kolpea Gipuzkoarren alde. Bigarren zatia betela okerrezpa gaude Pello Aranburu ere sartu da. Getxoren 15ekoan, bigarren zatian. Errani momentuz okerrezpa gaude ez du aldaketarik egin, min hartuta dagoan Anartzelosi hori bai. Errenka diardut ez dut uste jarraitzeko modurik izango duenik. Belaun inguru hortan jasotzen diren kolpeak eta
mingarriak izaten dira, eta berotze lanetan diardu okerrezpa gaude estaldean markagailuaren parean Iban Moreirak. Erdian zulak egiteko proposa da Moreira, baldin eta ez badu baloia galtzen, eta gaur egun arriskoa da handia dago. Hernani baloia pikain jaso du alboko sakean, Pello Perezek pase egin du, eta orain Eusartze irekia, zelai erdian, eskuinera zabaldu, eskura jokatu nahi dute Hernaniarre, baina ez da erresa, baloia ies egiten du, Mikel Perezek egin du pasea, taldekide batentzat, baina ez da erresa. Anartzelosi utzi beharko du zelaia, errenka ikusten dugulako. Eta oraindik pentsa, hogeita minutu falta dira, bigarren zatia amaitzeko. 3 eta huts Getxo aurretik, Gipuzkoar eta Bizkaitarren arteko derbien. Datorren igandean, Hernanik Valladoliden jokatu beharko du El Salvadorren kontra atzeratutako norgehiagoka, bere egunean El Salvadorrek Europako txapelketako partida zuen, atzeratuta geratu zen, eta 19an jokatuko dute El Salvadorrek eta Hernanik Valladoliden. Hori izango da, atzeratutako norgehiagoka aipatu dugunez, eta aldaketa burutu du Hernanik, kasu honetan Ibai Moreira eskuin hegalean kokatu da, beraz bi hegalak eskuin hegalean Iban Moreira eta ezker hegalean Mikel Bidagarai izango dira. Baloia erori zaio Getxokori, baina atzera, eta azte plakajea egin duen okerrezpanago Iban Moreirak, oso jokalari bortitza da, indarra handia du txikia izan arren, eta baita ondorioz baloiaz jabetu ere, izan ere, Alexander Alvarezek jaso du, baina segurako plakajea egin dio Iban Moreirak, eta orain baloia galdu dute Herraniarrek, aitzin pasea edo aurreratua izan delako Getxoren alde. Jakina da, guk behintzat Iban Moreira jabetetik pasada aurten, beraz 17-18 urteko jokalaria duzue, eta bere doaietako bat, azkartasuna, bizkortasuna, indarra, txikia izan arren, lehen aipatu dugu, gai da 3 kontrario gainditzeko, baina gero ez badu laguntzarik, behin baina horietan, kosta egin zaio balioari eustea. Baina orain guntan, plakajea egin eta Hernanik baloia jaso du. Eneko Noriega zelairatu da, Hernaniren beste aldaketa bat. Beraz, kilo batzuk gehiago orain aukera du aurrean izateko Hernanik. Gero ikusiko dugu zeinen ordez zelairatu den, baina bi bitartean jokoa etenda dago, jokalari bat min hartuta dagoenez, epaileak erabaki du geratzea, erlojua 9 minutu eta erdi bete direnean, bigarren zatia hasi zenetik. Esan dezagun sailkapenari dagokionez, lehen aipatu du, baina ez dut esan, Getxo 9. postuan da, Getxo hartzea, 9. postoa da, 7 partida jokatu, 1 irabazi, eta 6 galduta. 301 puntu egin dizkiote, eta berak 132 egin ditu. Erasoko bonus edo gehigarrizko puntuak 2 ditu, eta defentsakoak beste 2. 8 punturekin da, esan bezala 9. postuan, eta Hernani 11. postuan, 6 partida jokatuta hori bai, irabazia 1, galduak 5, 81 puntu ditu aldeko, 142 kontrako, eta 5 punturekin da. Erasoko gehigarrizko punturik ez du, bai aldiz, defentsakoak 2. Eta 12. postuan, hori baita arriskutsuena, zuzenen maila galtzen delako, Barcelona da, hartzen ere, hor behan diarduen taldea. Berak 7 partida jokatu ditu, irabazi egin du 1, galdu 6, eta beraz 4 punturekin da, azken postuan Barcelona. 6 punturekin. Ez, 5 punturekin. Barcelona ere, Hernanik adina puntu ditu.
Eskura jokatzen ari da orain Errani, baina Armailaldeko marraren gainean defentsa bortitza egin du bai Mikel Perezek, bai Mikel Bidegaraik, eta ondorioz baloia Hernaniren alde eskasa izango da Hernaniren alde. Konturatuko zarete, kolore oraindik garbi xamar, Eneko Noriega, lehen postuan hilaratze horretan. Okerrezpa gaude. Dena jarri dira, hilaratzean, 7 jokalariak, eta Hernanik irabazi du, baita metro pare bat hiru egin ere aurrelarien jokaldian, eta bikain orain ere, baloia bereganatu, eskuetan hartu, eta Jon Intxausti intxeta hasiera batean, baina gero baloia aurrera hori zai Erraniarra, eta ondorioz Getxoren alde izango da Uztartze geldoa. Ensegulerrutik, Bizkaitarren ensegulerrutik, 18 metrora hor nunbait, Armailaren aldetik, saiatuko da orain bigarren zatian zelariatu den Jose Luis Jaun. Uztartze erdie baloia pasabidean sartzen, eta ongi irabazi dute Getxotarre baloi hori hirugarren lerrokoen hanketan, eta orain Jaunjek atzera bidali du, atzera pasea egin du, defentsa urruntzeko, eta ongi jaso du Iban Morreirak goitikako baloi hori, telak zangoz jondoren, eta baita eskuinetik adierazi ere jokaldia, eskuine galetik, Uztartze irekia eragin dute Erraniarrek, baloia jaso du Eneko Noriegak, ongi eutsi dio, talka egin du tinko kontrarioen aurka, eta Matin Collado baloia eskuinera zabaldu, ostikoz, eta politia izan daiteke. Alboko eskasa, ensegulerrutik, 8 metrora jarriko dute baloia, alboko saerkearen bitartez, Getxo, jakina, Getxo arteak, zango zaudelako Hernaniko jokalariak, Getxo arteak. Sakepenei begira, esan dugu lehen, 11. Hernani 5 punturekin, Barcelona 12. 5 punturekin, aurretik 10. postu arriskutsuan igo berria dena aurten, Cajasol Zientzia, Sevillako taldea 6 punturekin, esan dugu Getxo artea 9. postuan 8 punturekin, puntu kopuru bera dauka Anpordiziak 8. postuan, 7. beste euskal taldea, Bizkaia Gernika, 17 punturekin, eta hortik gora, 6. Santander, 5. Brak Teso Entre Pinares, 4. El Salvador Valladolidekoa, 3. Cisneros Complutense Madrildarra, 2. postuan San Boi Kataluniarra, eta lehen postuan Alcobendas Rugby Sanitas. Pontzen azken jardunaldian, Hernani mendean hartu zuen taldea, Alcobendas Madrilen, baloia nora ezean, berdegunean atzet horrera, baina epaia lan handia dauka gaur. Uztartze bildua eragin du Hernanik, aurreratu egin baitu Getxo artea, aukera proposa, Getxoztarren ensegulerrutik 20 metrora, baina hagen aurrean, ezker eskuin jokaldia egin ahal izateko, behin eta Uztartze bildu irabazita, baina Getxo 5 da joko arlo horretan, Uztartze geldo bilduetan alegia. Eta orain, irabazi ezkero, Pello Perez ezkerrera etorri da, Hernanikoen hiru ordenetakoan, Iraiz Garmendia joko zabaltzaile lekuan, Pello Perez ezkerrean, eta ezkerrago Aitor Lukas ezkerregalen, eskuinegalean berriz, Igor Genua tartekatuta, eta Iban Moreira errekaldetik, ongi irabazi dute hasiera batean, Hernaniarre baloia, baina ez hartzeko ahaleginean aurrera joan zaie baloia, eta lan handia Getxoztarrek Uztartze bilduan. Bestaldaketa bat ere egin du Getxok, Getxo arteak, izan ere, Ander Arratze zelairatu da. Zeinen ordez atera den, ez eskatu, ja danik zenbaki ikusteko ere arazo onditxamarra dauzkagu. Beraz, lortzen du jakitea zein sartzen den, zein zelairatzen den. Esan dizu Ganar Zelosei Hernanien atera egin dela. Hortaz, Igor Genua jarri da herrian, eskuinan Iban Moreira eta Gibelean, 15 zenbakiaren lekuan, Aitor Lukas, orain Getxok urrundu egin nahiko du, hala da, ostikoz, talek, eta baita urrundu ere, zuzenean gainera kanpo gota du, 20 metroko lerroan,
Aitor Lukasek hartu du sakatzeko asmo, baina ohartu da alperrikakoa zela. Eta Hernani albokoa egiteko asmotan. Euskal derbian. Bueno, derbiak dena dire Euskal derbia, jakina. Gipuzkoar eta Bizkaitarren arteko derbia. Iñaki Atxotorena baloia eskuan duela. Eta oker ez pago de Beñatiradi, bai, Beñatiradi irten da, zelaitik, eta ondorioz Eneko Noriega sartu da. Beñatiradi bigarren lerroan aritzen da, baina lehen lerroan ere bai. Gaur, hain justu lehen lerroan aritu da, orain kapitaina kanporaterako da. Inigo Lugareza Aresti, ongoan uste dut ongi izan dudala. Eta baita orpokatzailea Aztalkalea ere, Asier Labin, okerez pagoden, sei hori jokalaria. Atera dira zelaitik eta beste bi jokalari sartu dira. Eskasa, Iñaki Atxotorenak jarriko du jokoan. Hiru jokalariko hilaratzea, Mikelek ongi jaso du, zelairatu den jokalarietako bat. Ibon Koria da, partida batzu jokatu dituen jokalaria. Orain berriro Iban Moreira, 5 azkar ailegatu da kontrario plakatzea, eta baita la baloi lapurtu Hernaniarrek, zango zerasoko ostira datxoa. Oso bizkor hasi da Iban Moreira, lasai, oraindik desente geratzen da jokatzekota. Eta Getxoz tar taldearen aldetik ikusten dugu lehena izan dizugun, Ibon Koria zelairatu dela, baina oraindik ez dugu ikusi zein zelairatu den. Baloia Getxo zarre dute, presio arintzeko, ensegolorotik 10 metrora, eta ostikoz albora kanpora bota dute. Bai, orain ikusi dugu, 25 zenbakia. Hain zuzen ere, Pello Landaburu zelairatu da. 25 zenbakia duen Getxuko jokalaria. Hortaz, gehienak jokatzen ari da, ordezko gehienak. Falta zaigu Pablo Nolasko, baina gainerako guztiak, eta Asier Agirre ere falta da, baina bestelako guztiak Getxok adotu ditu. Orain eskura jokatzen, Pello Perezek jaso du baloia, Uztatze irekira egin du, baloia lehen jabe Hernani, hor lorrean dago, aurrelari jaso dezaten, zunpaketa egin nahian, baina defentsa bortitza egin du Getxok. 18. minutuan bihar dugu bigarren zatian, 3 eta 8 aurretik, Getxo baino, oker espanago orain, saiatuko da Igor Genua agetaratzen, zigor kolpea dirazi baitu Raposo epaileak Hernaniren alde. Eta gaina txartel horia jaso du Getxoko aurrelari batek. 8 zenbakia, 3. lerroko Giltzak, Matthew Koles, beraz, kanpora, 10 minutuz. Aukera politia, gainera aurrelari bada, eta Hernanik horre egin dezake min pixka bat. 19. minutuan, Koles 10 minutuz kanpora. Horrek esan nahi du, pixkat orekatzeko aukera daukala Hernanik batez ere uzartze bilduetan, baina joko irekien ere aurrelarien arteko jokoan, saiatuko da orain 10 minutu iran baliatzen Hernani, min egiteko pixkat aurreko jokoan, aurrelarien jokoan. Orekatzen behin uzartze geldoko jokoa. Igor Genua baloia pausatu. Jaurtigailoren gainean. Eta beste 3 puntu eskuratzeko Hernaniarrentzat. 9. jardunaldian Hernanik Barcelonan jokatuko du. Eta Igor Genuak markagailuan hurbiltzea lortu du 6 eta 8 20. minutuan, hain justu 20. minutuan egin du Labinek Getxoren saio, baina lehen zatian. Orain, markagailuan berdintzea lortu du Igor Genuak, zigor kolpea agetaratu eta baloia hagen artean sartuz. Bueno, bizi geratuko zaigu partida, azkeneko 20 minutu hauetan, markagailuan horbil direlako. Orain,
hankaz ongi geratu du New Juniorrek goitikako baloi hori. Baloia berreganatu dute hernaniarrek, Santos Ireiz Garmendiak urruntzeko asmotan, atzera hori zaio han ezkerregalean diharduen aukerezpa gaude Zabalari erori egin zaio baloi, baina atzera, ongi, orain bai 5 eta sendo australiarra, getxoko jokalaia guztatze irekierakin, eta Santos urrundu nahi du presioa, hain zuzen ere, getxoko gibeleko jokalari edo joko zabaltzaileak tela fitxiarra, Samoar bat ere badu New Junior, astapeneko 15 minutuan bat 2, 3, 4, 5, 6, 7 jokalari zeleratu ditu getxok, 7 atzerritar, Argentinar bat, Australiar bat, Irlandar bat, Australiar bat, Fitxi, Samoa, Tonga, horiek, nahi eta ez, pensatzen dugu, joko mailagatik indartu egiten dutela taldea, edo ez, betiko zalantza dugu, eta gainerako jokalariak, etxekoak, getxo ingurukoak, dira. Uztatze irekia, getxoke eragin duena, eta aurrelarien jokoa darabil, getxok, zunpaketaren bidez, metroak egin nahien, zulua egin nahien, 3. fasean, orain Jonge jaso du baloia, eskuin aldera zabaldu du baloia, pasea Matotok, baina Hernani ere gainean dago, Hernani presio egin beharra dauka partido osoan zehar, ireki egin du Jonek, aurrelarien 2. fasean, 3. fasean, duz dezagon berriro, orain 3. erroko Inigo Kalboke baloia hartu eta eragin du, orain berriz Lorantz Jautinek hartu du baloia, irekia berriro, 6. 7. fasean, ezkera zabaldu, Tela jaso du baloia, erori egin zaie, eta hor diardu, gainean da Matin Collado, baina epaileak adierazi du jokoa, Matin Collado ez du txistua entzun, eta jarraitu du jakina, borrokan, baina azkenean epaileak uztartze geldoa adierazi du. 18-26. Ez, begiratzen ari gara pixkat paperean, baina esan dugu Asier Agirre ere zeleratu da. Aurrelari freskoak, beregan zeleratu ditu Ivan Andrew Fowler, getxoko entrenatzaile, getxo arteako entrenatzailea. Orain uztartze geldoa bildua Hernaniren alde, Hernaniaren zelaiaren 22 metroko lerroaren inguruan, Matin Collado pasabidean sartu nahian, eta bai, orain piki bat horrekatu da, indarrak horrekatu dira aitzinean, Mikel Bidegarai jaso du baloia, Matin Collado saiatu da defenditzen hori, eta berriro Matin Collado jaso du baloia. Orain, eskuinera saldu, Beñate, ikuk izan dugu, Beñate iradi kanporatera, baina hor jokoan ikusten du. Luze jo du Pello Perez, baloia goitikakoa, eta horre hori zaie, baina aprobetxa dezak Hernani, baloi hori, hasiera batean bai, baina ez. Ez du baliantza, ez du aprobetxatzea lortu Hernanik, eta ondorioz, uztartze geldoa Hernaniren alde, ikus dezagun lortzen dudan ezpaita erresa zeinen ordez atera den Eneko Noriega, baina horrek ez du bere garrantzie handirik zeinari den jokoan. Matin Collado baloia eskutan duela, pasabidetxoan sartu nahian, epaileak ongi antolatzen duenean uztartze hori, eman dio baimena, Matin Collado sartu du, eta Hernaniarrentzat baloia horrekatzea lortu denez, baina getxo de 5 ari borrokatzen, bat jokaldi bat gutxego, gaina baloia lapurtu, eta orain kostata, baina getxo geutze dio baloiari, ea aurrelarien hartzeko borroka horretan zein nagusitzen den, baloia behin getxok hartu, Talek jaso du, ezkerraldera pas egin nahian ere bai, kosta egiten zaie jokalari baloia eustea eskuen artean. Getxo jarraitzen du, orain defentsa kostikadatxoa, zelai erdiraino, eta han atzean
Aitor Lukase jaso du, ezkerrera zabaldu, Igor Genua tartekatzen saiatu da baita lortu ere, ensaiora doa, Pello Perez baloiarekin, ez du lortu ensaioa egitea hasiera batean Pelloz, eta bai, orain bai lortu du Pello egitea Hernanik, partidako lehen ensaioa Igor Genuak zuloa egin du hasiera batean, Pello Perezek baloia jaso, ez du hasiera batean ensaioa lortu, baina orain bai, iruditan ikusten ari gara Igor Genuaren sarrera bortitza, metro asko irabazi ditu tartea eginda, Pello Perezi eman dio, hasiera batean ez du Pello Perez lortu, hurbildu duen segulerrura, baina han plakatu egin dute, eta hala ere, ensaioa egin du Hernanik, Pello Perezi emango diogu, ez baitugu ikusten garbi irudietan. Beraz, 26. minutuan, erabat aldatu da markagailua, 11:08 aurretik, Hernani, guri ustez, Pello Perez eginiko ensaioa, baina ez dugu garbi ikusi. Eta orain ikusten zagun, gai den Igor Genua erresa dauka, zuinolako arazorik tartekatzeko baloi hori. Eta aurretik jarriko da, nahiko nabarmen bigarren zati honetan. Nahiko nabarmen esan nahi dugu. Esan nahi dugu lehen zatian atzetik garitu delako Hernani, lehen zati osoan. Igor Genuak transformak eta haze jokaldia egin duen Igor Genuak ikusi duelako zuloa egin zezakela, bi defentsaren artetik pasaba, Pello Perezen laguntza izan du, ailegatu da hasiera batean ensego larruraino plakatu dute, baina gero, ez dakigu nola ensegoa adierazi dio epaileak, jakina ensegoa egin duelako. Raposo epaileak ontzat eman du ensegoa. Orain Hernanik aldaketa egingo du. Eta oraindik partida amaitzeko 12 minutu falta diren arren, derbiak oreka hautsi du Hernanik, eta markagailuan aitzinetik jarri da. 13:08, Iñaki Otsotorena baloia jaso du, orain Jonin Txausti Intxeta baloia bereganatu du, eskuetan, Matin Collado pase azkerrera eta Igor Genua luze, eraso postikadan, edo presio harintze postikadan, eta han gibeleko jokalaria Alejandro Herbasek baloia jaso, eta orain Getxok aterako du baloia Telek, hain zuzen ere, markatu Telak, azkenean partida amaitu baino lehen lortuko dugu, izena ongi izatea, eta kanpora oso metro gutxi irabazita. Gaina epaileak zer adierazi du, ez dakigu, zehazki. Tira, kontua da, alboko sakia izango dela Hernaniren alde. Eta hilaratze Hernanik esan du galdaketa egindula, Beñat Zinkunegi sartu da, Jontze jardunaldi arte B taldean aritu den jokalaria, Jontzen egunean minutu batzu jokatu zituen, eta orain hilaratzean jarri da Iñaki Zinkunegi. Beñat Zinkunegi. Aurrean pixka bat freskotasuna lortu nahian, eta Getxok ere aldaketa bat egin du orain, Iñaki Otsotorrenak baloia eskoen duen bitartean alboko sakea ateratzeko. Getxoren aldetik Asier Agirre zelairatu da. Beraz, ja bi taldeek aldaketa dezente egin dute. Hernani Getxo bereganatu du baloia alboko sake horretan, eskasen, 30 metroko lerroan dira, beti ere Getxoren zelaian. Saiatu da Iñaki Zinkunegi, Beñat Zinkunegi Getxostarren jaurtitze hori blokatzen, baina ez du azken momentuan lortu. Ondorioz, alboko sakea eskasa Hernaniren alde.
Iñaki Otxotorrena zelaira utziko du. Aurrelarien indartze hori sendotzeko asmoz. Iñaki Otxotorrena beraz kanpoan. Eta baloi garbi-garbia berria duela, zelairatu da. Hain zuzen ere, aurten Atletico San Sebastianetik etorritako jokalari gaztea, handia, Einar Arratibelek jarri du jokoan, eta primeran jaso du baloia, bibelean, okerrezko gaude Ander Gutierrezek, eta zigor kolpea Hernaniren alde, aukera parte izan dezake Igorgenuak, agetara jaurtitzeko, baina, bai, hori da, denbora ere pixka bat irabazteko asmoa badute Hernaniarrek, beraz, gora dezagun, 10 minuturako bota duela epaileak Holtz Getxoko jokalari 19. minutuan, eta dagoeneko jakina 10 minutu bete dira, eta Getxo ere 15 jokalariekin ari da dihardu lanean. Bezelaia baloian prestatzen Igorgenua agetara jaurtitzeko. Gero badituzue laguntzaile aldetik ere badugu etxe honenak. Honenetakoak egiten dituen lantegia, Karabel Berri hemen zelaitik hurbil dugu. Eta eraikuntzan diharduen enpresa bestaldetik. Goieko. Kalitatezko produktu sistemak egiten ditu garbiketa industrialerako. Goieko laguntzailea, aurten Hernanirena. Igorgenuak 2 puntu gehitu dizkio markagailuari, Hernaniarren markagailuari jakina. Eta ondorioz markagailuan 16 eta 8 aurretik Hernani. Bost eta 8 aurretik Hernani. 16 eta 8 barkatu. 16 eta 8 aurretik Hernani transformak eta zigor kolpea transformak eta Igorgenuak lortu du. Eta ondorioz, momentuz behintzat Hernani entzat bikain. 7 minutu geratzen baitire partida amaitzeko. 16 eta 8. Orain Getxoren aldetik izango da aukera. Eskasa alboko sakea oso gune egokian baita. Hernaniaren segolerrotik 18 metrora. Han jarri dute jokoan Getxozarrek. Ikusten zagun zeinen alde jotzen duen baloiak, Getxoko ongi bikain jaso du. Hilaratzen ere, baina defentsa hasiera bat ona egin du. Getxok tinko, sarrera bortitza egin dute Getxozarrek aurrelari jakina, orain urtatze irekia, arrisko handia Getxok, eta gaina zigor kolpea alde. Aukera daukate, albora botatzeko, agetara jaurtitzeko, ustartze geldua eskatzeko, aukera asko. Getxok, markagailuan hurbildu nahian momentuz behintzat, Getxok aukera izan lezake, markagailua hurbiltzeko, 16 eta 8, beraz, Getxoken saio egingo balu eta gainera agetaratu, transformatu, 15 punturekin jarri litzateke, puntu batera. Ea ba, oso hurbil ensegolerrotik oso hurbil, Hernaniko ensegolerrotik oso hurbil, 5 metrora, uztartzea geldoa, orain jakina indar ikin bakeixo izango dute aurrelariek, berreskuratu dutelako lehen aipatu dugun jokalaria, guk izan dugu Koles izan dela, uste dugu hori izan dela, 10 minutuz kanporatua izan dena, markagailok aurrera jarraitzen du, 5 minutu geratzen dira eta ezin esan, jakin mina, ikus mina, falta denik partida honetan, derbi honetan.
gogora ezagun aurreko derbian, Hernanik irabazi egin ziola Anpordiziari, 23-8, aldiz galdu egin zuen 14-11 Gernikaren kontra Urbietan. Getxo bultzatu nahian, Giltzarekin jardun du, Polesekin hain zuzen Matio Polesekin, ez dute momentuz behintzat metro asko irabazi, Getxoztarrek, orain Uztartze irekia, baloia jasoko dute, berriro aurrelariekin, zulatu nahian, zunpaketa gine, defentsa argi dauka Hernanik, defentsa zorrotza egin berra daukala. Eutxel izateko markagailu orain, eskuinera zabaldu dute, Matoto gazira batean, baina defentsa bortitza, defentsa gogorra, egin dute txuri berde gorriek, berriro, aurrelariekin, berriro gainera, Poles, Matthew, Poles atzerritarra, australiarra, orain defentsa onda Jon Intxauste gainean da, Intxeta, ezkerrera zabaldu dute, Talek eskuinera, hor hartu du berriro Matoto, Antoni Matotok, baina ez dute lortzen metro asko ida orain bai, pixka bat eskuine galetik, 20 metroko lerroaino heldu dira Getxoztarra, defentsa, Hernani defentsan, denbora aurrera eginaraztea Hernaniren nahia momentu honetan, defentsa hori eginez, Getxok ezbaitu lortuko, joko zabaltzailea, Tela jaso du baloia, baina ez, jarraitzen du Hernani defentsa egiten, 20 metroko lerroan, jaso du baloia, Jaunek, Getxoztarrak eta defentsa egin diote, bera bakarrik geratu baita baloiarekin, laguntzari gabe, hala ere jarraitzen du, erori egin zaio baloia Niu Juniorri, baina atzera baloia jaso du Hernanik, Uztartzeirik Ematin Kolladok eta Iraiz Garmendiek eskuinera, aukera bai daukatean, eskuini galean aukera eta Iban Moreira. Badu, erori egin zaio Iban Moreira baloiarekin, badoa Iban Moreira, eta ensegua, Hernaniren 20 metroko esparruan baloia lapurtu Hernanik, eta eskuine galetik Iban Moreirak garaipeneko ensegua lortu du. Esan dugu, 5 bizkor, zorro hasi dela Iban Moreira, eta hala gertatzen ari da, nola defentsan, hala erasoan. Ensegua Iban Moreira gazteak, oraindik 17-18 urte, baina berdin zaio berari zeinen kontra jokatu, berak aurrera egiten baitu, kontrario gainitzen saiatzen baita, eta orain 21 eta 8ko markagailua, 38 garren minutuan garaipen Hernani izango da, denboraldiko bigarren garaipena. Aurreratu nahi ez dugun arren, baina 2 minutu falta dira partida bukatzeko, Getxok 2-6 marko lituzke, eta hori denboraldik nahiko gaizki. Gure perfila, coach, markaketa industriala, nazioarteko enpresa dugu, Hernanien kokatua, eta klubaren aldeko baloreak eskertzen ditu enpresa honek, eta nola ez, meriendak, afariak, merenduak, eta bestelako prestaketan nahi bali maituzue, Divinus enpresa lantegia duzue Hernaniren laguntzaile. Baina hori ondoren, Divinusek edo Zintzarri tabernak edo Zuntzua hotelak prestatutako janariak eta jakiak hartu, eraman, eta Lizarrako kanpinera jo dezakezue, atxeden hartzera, eta egun batzu pasatzera. Eta hornidura falta bat zaizkizue, adarra lantegia dukuzue, pankartak eta nahi balein behituzue egin ere druke lantegia, eta kotxean ibili nahi zen ezkera autoan furgonetetan, hortxe duzue autosuezia pres saltzeko. Beraz, minutu bat eskas geratzen da, 23 orain gauzatzea lortu baitu Igor Genuak, 23 eta 8 Igor Genuak. Hemen ikusten aldetik gehigarrizko puntua lortzeko bila jotzeko Hernaniri esaten diote, izan ere, Hernanik 2 ensaio, 3 ensaio egin ditu dagoeneko, laugarren lortu ezkero oso puntu baliagarria izan lezake. Eskasa bitartean, gogora ezagun, 9. jardunaldiko partidak 27 izango dela, azaroan, Valladolid Zientziaz,
Barcelona, Hernani, Getxo, Cisneros, Alcobendas, Gernika, Ordizia, San Boi eta Santander, El Salvador. Baina Hernanik datorren igande jokatu beharko du Valladoliden El Salvadorren kontra. Estaletik lehen ez dizuete esan, baina atzo jokatu zen partida bat, atzo larun batan, derbia jokatu zuten, hain zuzen ere Gernikak, Bizkaiko taldea, Bizkaia Gernikak eta Anpordiziak, eta Bizkaia Gernikak ensegua, ies eginda ezkerretik Getxo. Agian beraientzat behandu xamar, baina ensegu egindu Getxok ezker egaletik. 23 eta 13, baina esan bezala oso tarte gutxi dauka Getxok, hurbiltzeko markagailuan, 41 minutua bete delako, bigarren zatia beraz amaitutzate emango du segurazki jaurtiketa egin ondoren, agetaratzea egin ondoren, 23 eta 13 beraz Hernanirentzat puntuak, ez gehigarrizko puntua, eta Getxok ere ez du lortuko defentsako puntua esan dezakegu, eta ondorio zola gertatuko da partida. Lehen esan dizuet, Bizkaia Gernika 24 eta 6 irabazi ziola atzo, Anpordiziari Urbieta zelaian. Eta gaurko beste partidak, Brak, Quesos Entre Pinares, Santander, Ciencias, Barcelona, Alcobendas, Cisneros eta San Boiana, El Salvador. Amaitutzat emandu Raposo epaileak norgehiagoka, 41 minutua bete delako, 23 eta 13 azken emaitza, ez du lortu transformatzea gauzatzea Getxoko jokalariak, agetaratzea, eta ondorioz Hernanik irabazi egin du gaurko partidua, demoraldiko bigarrena, zoritxarrez, beraientzat, Hernaniarrentzat ez du lortu laugarren ensegua, beraz, gehigarrizko punturik gabe. Lehen zatian 3 eta 8 aurreratu dira Getxoztarrak, bere egizan dira baloiaren jabe hein handi batean, zelaiaren jabe ere bai, bigarrenean etorri da Hernaniaren erreakzioa, gainera, aprobetxatu, baliatu dute, 19. minutuan Poles jokalaria egotzi duela epaile 10 minuturako, Getxoko jokalaria, orduan egin du Igor Genuak lehenen segua, Hernaniarrentzat bigarren zigor kolpea gauzatu du, markagailuan hurbildu egin dira Hernaniarrak 6 eta 8, eta ondoren 26. minutuan, oraindik bat gehiago zirela Hernaniarrak, edo bat gutxiago Getxozarrak, Pello Perezeko kerrezpa gaude, egin du Hernaniarren lehenen segua, eta baita markagailuan aurreratu da ere, lehen aldiz, 26. minutuan, 11 eta 8, eta Hernani jarraitu du erasoan, gainera Igor Genuak agetaratzea lortu du, 13 eta 8 markagailuan, ondoren, zigor kolpea gauzatu du Igor Genuak, 16 eta 8, eta 28. minutuan, egin du Iban Moreirak taldearen, lehen zuzendu dit Juan Antoni Iraolak, Hernanik bi ensegu egin dituela, hain justu ere, 26 Pello Perezek egin du ensegua, lehen esan dugu, transformak eta zigor kolpea Igor Genuak 16 eta 8, 21 eta 8, 28. minutuan Iban Moreirak, eta azkenik, gauzatzea, transformak eta azkena Igor Genuak, eta ondoren, 40. minutuan partida amaitu denean, 40. minutuan Getxoren bigarren ensegu heldu da, 23 eta 13. Hortaz, Hernanik bi ensegu egin ditu, eta Getxok bat, baina ondorioz edo emaitza horrekin, Hernani orain, 8. jardunaldia jokatu ondoren, pensatzen dugu, gaur, Zientziasek, ez duela partida erresa gaurko jardunaldian, hain zuzen ere lehen esan dizuegu, gaur Zientziasek, etxea jokatzen duela, baina partido gogorrean, Barcelonaren kontra, biak ere beko zuloan daudelako, eta ez du erresa Zientziasek, baina irabaziarren, ez da asko ze urrunduko Hernani taldetik. Hortaz,
Bigarren garaipen Hernanik Landare zelaian gaur, Bizkaitar Gipuzkoarren arteko derbian, eta puntuei dagokienez, Hernanik beraz, hor jarraituko du, momentuz behintzat, 11. postuan, 9 punturekin. Laburbilduz, lehen zatian esan dezakegu, pikin bakeixo eramandula jokoaren agintea getxok, bai baloiaren jabetzaz da bai zelaiaren aldetik, gaina lehen zatian aurreratzea lortu dute, 3 eta 8 baina bigarren zatian Hernanik ederki erantzun dio getxori, eta jokoan gehiago izan da, aukera guztia balietu ditu Hernanik, zuluak egin ditu, ongi tartekatu da defentsan, aukera partak egin dituzte, Igor Genuak, gero Iban Moreira zelairatu da, Pello Perez, ongi aritu dira bi arlotan bigarren zatian, bai aurrean eta bai gibelean, eta ondorioz, san bezala. Bigarren garaipen Hernanik, 23:10 heldu den igandean, Valladoliden partida gaitza dauka zaila, El Salvadorren kontra, baina puntuak batzea da Hernaniarren helburua, eta orain, Getxoren gainetik jarri da markagailuan, sailkapenean, Getxo 8 punturekin zelako 9. postuan, orain Getxo ez du punturi lortu gaur hemen Landaren, eta beraz 8 punturekin jarraitzen du, eta Hernanik puntu bat gehiago sailkapenean eta postu bat gehiago ere. Beraz, gure partetik, aipatu dugu laguntzaile eta lantaldearen agurra, Juan Antonio Iraola eta gainerako Hernanien laguntzaile guztien partetik, eta nola ez orain nahi duenak lehen esan dugun bezala, txerriaz txekorra zatitxoa behin jateko aukera izango, eta festa Hernanien. Gure partetik, ongi izan eta hurrengo arte.